Ertzaintzan sartzeko aurkautiko azterketetan filtraziorik izan ote den dabil ikertzen Gasteizko auzitegi bat. Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuko akademia batek egindako salaketaren harira, froga psikoteknikoa ezagutarazi ote dutenaren susmoa dute Noticias de Álava egunkarian argitaratutakoaren arabera. Azken lan eskaintza publikoan, ertzain eta udaltzain izateko hautagaien 80%ak ez zuen azterketa teoriko edo psikoteknikoa pasa. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Ararteko kargua hartu du gaurkoan Mikel Mantzizidorrek. Eusko Legebiltzarrean ospatutako osoko bilkuran egin du kargu hartzea Manu Lezertuaren hamarkada bateko ibilbideari lekuko hartuta. EAJ eta PSEek proposatu zuten Mantzizidor eta ostean Alderdi Popularrak ere babestu zuen bere izendapena. Ararteko berriaren euskara ezaguera mailak ere zeresan eman du azken hilabete. Elak grebarako deialdia egin du ostegun honetan Gipuzkoako erresidentzietan. Sindikatuak bi lanuzte sorta egingo ditu. Lehena otsailaren 26 eta 27an eta bigarrena martxoaren 17 eta 18an. Negoziazio maila duela urtebetetik gora dago osatuta, baina sektoreko patronalak prekarietate egoerari aurre egiteko proposamenik ez duela zabaldu deitoratu dute. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 5 albistegira. Ertzaintzak Iker Arana foam pilota batekin zuzenean tirokatu izanaren bideoa ezagutarazi du asteazken honetan Justizia Aranarentzat plataformak. Pasaden urteko apirilean Bilboko Errekalde auzoko Etxarrebi gaztetxearen desalojoaren kontestuan zauritu zuten Arana eta kolpearen ondorioz barrabila galdu zuen gazteak. Justizia Aranarentzat plataformak bideo bat argitaratu du asteazken honetan. Irudiek ertzain batek Iker Aranari foam pilota jaurti ziola erakusten dute Bilboko Etxarri bigarrenak gaztetxearen desalojo egunean. Plataformak grabazioa zabaldu du haien esanetan defentsak auzia artxibatzeko eskatu ondoren egun hartan benetan gertatu zena azaltzeko. Gertaerak 2025ko apirilaren 3an jaso ziren. Arana gaztetxaren aurrean zegoen ustearen aurka protestan. Bideoan ikus daiteke ertzaintzak lehen tiroa egin ondoren gaztetxaren aldeko hainbat lagunek kesu egin zutela. Arana metro batzuk hurbildu zen, eta une horretan agente batek foam pilota jaurti zion zuzenean gorputzaren erdialdera. Kolpearen ondorioz barrabila galdu zuen. Jose Antonio Bitos ertzainaren abokatuak adierazi du Aranak segurtasun lerroa gainditu zuela eta bertan zeuden pertsonek botila jaurti zizkietela agenteei. Plataformak nabarmendu du Bitos Euspel sindikatu polizialeko abokatu nagusia dela eta erakundea hori ertzaintzaren sektore reakzionarioarekin lotu du. Plataformaren arabera irudiok argitaratzearen helburua Ikerren kasuan impunitatea ez gaientzea da eta halako gertakaririk berriro ez errepikatzea. Horregatik antolakuntza eta mobilizazio sozialaren garrantzia azpimarratu dute protesta eskubidea bermatzeko. Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi egin du 2019an Bilbon boxen aurka protesta eginiko hainbat lagun ezarritako zigorra. 2019an talde ultraeskuindarrak antolaturiko mitinaren aurka mobilizatu ziren hainbat herritar eta haietako 12 zigortu dituzte epaitegiek. Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi egin du Bilbon boxen mitin baten aurkako protestetan parte hartu zuten 12 pertsonari ezarritako espetxe zigorrak. 2019ko urriaren 20an jazo zen gertakaria. Euskalduna jauregiaren inguruan alderdi ultraeskuindarrak arratsaldeko 6etan mitina egiteko asmoa zuenean. Protesta sare sozialen bidez deitu zuten eta ertzaintzak dispositibo berezia jarri zuen indarrean ekitaldia babesteko. Epaiaren arabera, manifestariak segurtasun lerroa hausten saiatu ziren eta horregatik desegin zuten kontzentrazioa. Ondoren, istiluak hiriko hainbat gunetara zabaldu ziren, kalte materialak eraginez eta poliziaren aurka objektuak jaurtiz. Guztira 18 pertsona atxilotu zituzten, 6 adingabeak ziren eta egunean bertan askatu zituzten. Gainerako 12 dira zigortu dituztenak. Epaitegiek ondorioztatu dute gertakariak espazio publikoaren erabilera eragotzi zutela eta herritarren bizikidetza larri kaltetu. Auzitegi Gorenak adierazi du desordena publikoen delitua behar bezala tipifikaruta dagoela eta ez dagoela akats juridikorik.
Estatalizazioaren aurkako protestak egin ditu gaurkoan labek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Bilbokoan izan da Xabi Alo. Atzo zen eguna kopletan ateratzekoa, gaur lab sindikatua irten da Euskal Herriko hainbat puntutan koplatan estatalizazioaren aurka. Lab sindikatuak hainbat mobilizazio egin ditu ostegun honetan koplaka estatalizazioaren aurka. Izan ere, sindikatuak salatu du estatalizazioa lan baldintzak prekarizatzeko tresna dela. Gaurko ekimenaren helburua zen berriro mahai gainean jartzea gure lan baldintzak hemen negoziatzearen beharra, esaten dugulako hitzarmen estatalek gure bizi baldintzetara ez direla egokitzen, ez direla Euskal Herriko bizitzaren garestitzeari egokitzen, eta horregatik hemengo hitzarmenak nahi ditugula, hemengo gutxieneko soldata nahi dugula. Hainbat enpresaren aurka mobilizatu da Hego Euskal Herrian, hain zuzen euren lan baldintzak Espainiako estatuan arautzen dituztenen aurka. Mercadona eta bera bezalako enpresek estatalizazioa erabiltzen dute irabaziak pilatzen dituzten bitartean miseriazko soldatak ezartzeko. Estatalizazioa ez da kasualitatez gertatzen den zerbait. Hemengo Euskal Herriko indar sindikala neutralizatzen saiatzeko saiakera bada langileen lan baldintzak okertzeko. Martxoaren 17ko greba orokorrerako deia luzatu dute eta gutxienez 1.500 euroko soldata aldarrikatu du labek. Eta era berean aldarrikatzen dugu gutxienez 1.500 euroko soldata bat behar dugula ondo edo minimoki duin bizi ahal izateko. Gaur, patronalei, enpresei mezu zuzena bidali nahi diegu eta da, egoera hau ez dugula normalizatuko, mobilizatzen jarraituko dugula. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du ELA eta LAB sindikatuek Confebask patronala gutxieneko soldata propioa negoziatzera behartuko lukeen eskaera. Ebazpenaren arabera, afera hau ezin dute sindikatuek eta patronalak adostu, ez baita negoziazio kolektiboaren bidez eztabaidatu daiteken kontua. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du ELA eta LAB sindikatuek Confebaski gutxieneko soldata propioa negoziatzeari uko egiteagatik ezarritako demanda. Epaiaren arabera, patronalak ez du legezko betebeharrik urratu. Epaian jasotzen denaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegorako gutxieneko soldata edo ordainsaria negoziatzea ez dagokie patronalari eta sindikatuei. Horregatik, Auzitegiaren ustez, ezin da esan Confebaskek fede honez negoziatzeko betebeharra hautsi duenik. Izan ere, gai hori ez da negoziazio kolektiboaren bidez landu daitekeen eztabaida. Urtarrilaren 20an gauzatu zuten epaiketa Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian. Bertan, ELA eta LAB sindikatuek eskatu zuten legez kanpokotzat jotzea Confebaskek lanbide arteko negoziazio mahaia egiteari emandako ezezkoa. Honen helburua langile guztientzako gutxieneko soldata propioa ezartzea zen. Horren harira, Auzitegiak azaldu du sindikatuek proposatutako gutxieneko soldatak Euskal Autonomia Erkidegoan lan egiten duten pertsona guztiei eragingo liekela. Gauzak horrela, ez litzateke hitzarmen bidez adostutako lanbide soldata izango, baizik eta lanbide arteko gutxieneko soldata. Horrez gain, horrelako ordainsaria ezartzeko eskumena Espainiako gobernuari dagokiola gogorarazi dute, hala baitio langileen estatutuaren 27. artikuluak. Epaiak azpimarratu du negoziazio kolektiboa soldata finkatzeko tresna egokia dela, baina ezin dela lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzera edatu, hori Jaurlaritzaren eta Espainiako estatuaren eskumena delako. Dena den, epaia ez da irmoa eta baliteke ELAk eta LABek helegitea aurkeztea Espainiako Auzitegi Gorenean. Urtarrilaren 30ean argia sariak banatu zituzten Usurbilgo Atxega Jauregian. Interneteko argia saria udako Euskal Unibertsitatearen inguma datu baseari eman diote, euskaraz egindako zientzia eta jakintza zaindu eta herritar guztien eskura jartzeagatik. Bada UEUko Ane Sarasuarekin eta Oski Agirrerekin eta ingumako Marije Bidaugurenekin eta Goia Zelgezabalekin izan gara.
14.000 egiletik gora, 58.000 dokumentutik gora eta 220 erakunderen erreferentziak aurki daitezke klik batean inguma datu basean. Feminismoaz, ekonomiaz, historiaz, biologiaz, matematikaz, euskarari buruz milaka lane erreferentziak biltzen ditu eta herritar orok erabil dezake datu basea doan. Euskaraz egindako zientzia eta jakintza zaindu eta herritar guztien eskura jartzeagatik, eduki akademikoa euskara sortzearen balio aldarrikatu eta bultzatzeagatik, aurtengo interneteko saria, argia saria, udako Euskal Unibertsitatearen inguma datu basearentzako da. 25 urte datu basi mantentzen uegutik, ez, eta kriston indarra emondozko, ez, ilusionio ikaragarria, holako errekonozimendu bat, egindako lan horreri, lantaldie horratzien dauena, lan asko jogu, eta, bueno, ilusionio zeitzen dugune, ikustie badauela beste aldetik errekonozimendu hori, ostasun handi moten dago eta indarra. Hori datu basea da eta da euskeraz sortutako zientzia batzen duena eta bueno, azkenean erakusten du posible da euskera zientzia egitea eta iten deurana bebai bertan ikuste beran rekonozimendu eta bebai erraminta bat da euskerazko zientziak aurrera jarraitzeko eta bilgune bat, biltegi, liburtegi aske bat, zientzialarientzako. Datu base oso ona da, oso aberatsa da, tresna bada, eskura dagoena, sarean dagoena, norentzat, euskal komunitate zientifikoarentzat, ikerlarientzat, irakasleentzat, komunikabidentzat, jende asko jotzen dugu gana aditu zehatz bat behar duelako, jakintza lor guztiak biltzen dituen datu base bada, baina, tamales konturatu gara, hori hizkuntz gutxitu bat denean, eta akademian hizkuntz gutxitu horrek, ez duela behar beste balio akademiko, orduan, erronketariko bai da, pizkat, beste hizkuntz gutxituekin batera, nazioartekotze horretan, ze euskera bezala, beste hizkuntz gutxitu batzu daude goi mailan ikertzen, eta erabiltzen, eta ingelesaren ondoan oso txikiak direnak eta ikusezinak, ezta? Eta orduan bai da nazioartekotze horretan pizka saretzea, pentsatzen dugu saretzeak ere indarra emango digula, eta gero bada lehen pizka sarea jaso dugunean esan duguna. Honetan zer esana dute hizkuntz politika arduradunak, zer esana dute kalitate agentziek, zeurek akreditatzen dute zure bilbide akademikoan euskeraz ekoizten duzunak ze balio izan behar duen, eta gaur egun balio hori oso aitortza txikia dauka. Orduan pizkat, erronkak dira garapen teknologikoetan urratsak ematean, nazioartekotzean hizkuntz gutxituekin saretzea, eta aldarrikatzen jarraitzea posible dela. Otsaiaren 6 honetan, 6 urte beteko dira Zaldibarko zabortegiko Luizia jazo zenetik. Gertakari honen ondorioz, tokiko bi langile hil ziren, Alberto Soleluze eta Joaquin Beltran. 6 urteren bueltan, auzi honen inguruko prozesu judiziala oraindik instrukzio fasean dago, eta hainbat alderdi argitu gabe daude oraindik ere. Eta guzti honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan, Hamaikako platora, Gaizka Zabarte, Zaldibar Argitu plataformako bozeramailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gonbidapen onartu izanagatik. Ez horregatik. Aipatu bezala, 6 urte beteko dira dagoeneko, Zaldibarko zabortegiko hondamendia gertatu zenetik. Nolakoak izan dira 6 urte hauek? Bueno, luzeak, pentsazazu, gai nagusi, Euskal Herrian gai nagusia izatetik, iaia astutak gelditu den kontu batera, igaro gara urte hauetan guztietan. Eta batez ere guk aurtengo urte hurrenean azpimarratu nahi duguna hain zuzen da hori zelan luzatu daitekeen hainbeste auzia, ez da ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzia. Orduan, nolabait gogaituta gaude eta luze iritsita horrengatik ez delako ezer argitu. 6 urte pasatu eta gero, hondamendiaren kausen inguruan, eta jakina horren ondorioz, arduradunak izan daitezkenen inguruan, ez da ezertxore aurreratu hor gaude. 2008ko otsaiaren 6ean, jazo zen Luizia, bertako bilangileak ere harrapatu ez zituena, bazenuten
edo bazegoen halako zerbait gertatu zitekenaren susmorik edo segurtasun falta zenarena? Bueno, segurtasun faltaren susmoa betidanik esango nuke zabortegia bera eraiki eta ustiatzen hasi baino lehenagotik. Zeren historia oso luzea da eta hau bultzatu zuten enpresariek aurretik auki zuten beste bat eta bagenekien zelan jokatzen zuten. Orain, galdera baldin bada, ia bazegoen susmorik edo zantzorik hori guztia eror zitekeela horrela, bueno, ez, ala balitz aurretik ibiliko ginen hori salatzen, ezta? Zate baterako, 22an uste dut, egon zen txosten bat, bere momentuan Esprilurrek enkargatu zion olako etxe espezializatu bati, txosten bat egiteko aurrikusten zutelako aukeren artean zabortegia egon den tokian poligono industrial bat egitea. Eta txosten horrek erakutsi zuen momentu horretan lurren desplazamentua ikaragarri handia zela eta arriskuan geundela, erorketa bat gertatzeko arriskua baten aurrean. Eta orduan salatu genuen, baina duela 6 urte, ez genuen uste. Covidaren lehenengo egunak ere bertan hasi ziren, bi langileen bilaketa hori luzatu egin zen. Kontestu horretan ulertu daiteke bilaketa horrek izan zuen iraupena edo ze kritika plazaratuko zenukete zati horri dagokionez? Langileen bilaketa sari gara. Bai. Bueno, milaka tona hondakin etorri ziren bera. Otsailaren 6an. Eta handik pare bat egunera hasi ziren zuteak, iraun zutenak 3 bat aste. Otsailaren 20 ez dakizen baten arte. Orduan, horre bilaketak luzatu ziren, okerezpanago abuztuan aurkitu zituzten Alberto Sololuzeren gorpuzkinak, eta Joaquin Beltranenak sekula ez dituzte aurkitu. Okerrezpanabil urrengo urteko maiatzean edo, Arantza Tapiak eman zituen amaitutzat bilaketa lanak. Orduan, hainbeste denpora luzatzea, hori izan zen izugarria, zer esanik ez, zenideentzako hori eurek baino ez dakite. Eta tragedia honen irudi gogorrenetako bat, gure ustez da, Joaquin Beltranek han segitzen duela. Betirako, ez zuten errekuperatu. Naiz eta bere momentuan esan, ez dakit, bitarteko onenak aurreratuenekin ari zirela bilaketa horiek egiten, ia arrakasta bat bezala aurkeztu zuten, langile bi horien bilaketa lanak, mundu honetan egin daitekeen bilaketa hoberen abaliz bezala, eta baten gorpuak han segitzen du, horrekin dana esan da dago. Arantza Tapia, aipatu duzu, nolakoa izan zen Eusko Jaurlaritzaren jarrera edo nolakoa izan zela, esan dezakezue lehenengo etapa horretan, lehenengo hilabetetan, ez langileen bilaketari bakar dagokionez, baizik eta afera osoari dagokionez. Bueno, afera osoari dagokionez oso luze joko luke. Hau da, behin zabortegia mildu eta gero horretaz ari bagara, batzuk oraindik gogoan eukiko dute, orduko ingurumen sailburua Iñaki Arriola zenaren jokabidea, gainera estuki lotuta zegoena enpresariekin, argi gelditu zen bezala. Jenteak behar bada gogoratuko du oraindik Inigo Urkullu berak zelako jarrera, ez dakit, erasokorra ukizituen, hori argitzen saiatzen ginen guztion aurrean. Eta horrela, Eusko Jaurlaritza guztia, baina, Eusko Jaurlaritzaren rola historia honetan
angelu askotatik ikusi daiteke. Adibide bat baino ez jartzeagatik, eta joango naiz 2000 urtera. Oraindik, zabortegia bera eraiki barik zegoen, eta martxan hasi barik jakina. 2000 urtean, orduan industria sailburu zen Josu Jon Imazek, bere sailak, atera zuen agindu bat, nun industria aktibitateak eskuratzeko lizentziak errazten ziren. Hori nahiko grafikoa da, horrela esan da, ezta? Baina horrek zekarren kontuetako bat, eta horrek zuzenki eragin zion gero zabortegiaren ustiaketari izan zen, zelan da, ikerke, segurtasun neurrien ebaluazioa, eta ia hori guztia betetzen zen, hori gelditzen zen, dekretu horretatik gelditzen zen, enpresen eskuetan. Hau da, Eusko Jaurlaritza izan da une oro, eta da, horren ikuskaritzaren ardura. Hori liberalizatu egin zen, edo argiago esan da privatizatu egin zen. Hau da, enpresa berak enkargatu behar zion, nahi zuen beste enpresa bati, txosten bat egin ziezaion egoera, eta ia segurtasun parametroak betetzen zituen edo ez, da gero horri aurkezten zen Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritza begiratuko zuen, bidaliko zituen edo ez, teknikariak ikuskatzera ia hori horrela zen, abisatuko zuen edo ez bidali aurretik. Orduan, Eusko Jaurlaritzaren jarduna horretan gure ustez izan da oso negatiboa. Hasi zirenean keak eta usainak eta lehen unetik nabaritzen ziren. Eta une oro, ibili zen esaten, airearen parametroak eta txarto zeudela, otsailaren 10ko gauean onartu behar izan zuten arte, furanoen eta dioxinen emisioa oso altua zela, onargarri diren marra guztietatik gora, eta une horretan izan zen, gainera otsailaren 10ko gau horretan, jentea atera zela kaleetara, bai Zaldibarren, Ermun eta Ibarren da Elgetan batez ere. Hor lehertu zen, edo hor abiatu zen herritarren mobilizazioa. Zer nolako eragina izan zuen Luiziak herritarren gai, bai Zaldibar eta bai ingurukoengan? Nik uste dut, eragina handia, eta lehenengo unetan, zan daiteke, xok egoera bat, nik uste dut gainditu zena, mobilizazioak eta abiatu zenean, da jenteak ikusi zenean, zerbait egin dezakegu, baina pentsa ezazu, otsailaren 6an gertatu, 10ean eta zuteak hor zebiltzan amatatu ezinik, eta horre jarri gintuzten, Eusko Jaurlaritzak azkenean hainbat aholku eman behar izan zituen, eta maskarillakin beste herritarrok baino hilabete lehena hasi ginen, edo hilabete terdi lehenago hasi ginen maskarillak erabiltzen, oraindik COVID-aren berri ez genukan. Haurdun zeuden emakumei ere, aholkatu zitzaien ez dakit ez urteteko, ez joateko ez dakit nora, lehioak itxita eukitzeko. Orduan zan egoera bat, salbuespen egoera bat, salbuespen ekologiko edo desastre ambiental batek sortutako salbuespen egoera baten. Horretan herritarra zelan daude, kezkatuta eta oso haserre ikusi zen moduan. Aipatu dugu, ingurumenean ere izango dituen edo dituen ondorioak, baina pixka bat gehiago sakontzearen, zeintzuk lirateke ondorio nagusi horiek ingurumenaren ganiz dituen? Hori da gauza bat, etzena behar bezala aztertu. Eman ziren neurri batzuk uretan ikusi zen, kalte handia eragin zuela, horren ondorioz, lurretan ere bai, baina etzen sekula behar bezala argitu. Atmosferakoa, aipatu dugu, dioxina, furanoak eta abar. Orduan, guk euk ezin dugu esan zehatz mehaz, gainera aterakontuak. Eitzagan, 40 bat bizilagun bizi dira.
auzo bat zigortu dutena ikaragarri instituzioek, zehan dauden azpiegitura handiak zerrendatzea lur eremu txiki batean daudenak, oso luze joko luke. Da auzo bat oso zigortu bat. 40 bat bizilagun eta eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari osasun azterketa bat egiteko bizilagun horiek, ezta? Bertan, zabortegi azpian bizi ziren ukatu egin ziren. Gero udalari eskatu zioten. Udalak ere, ez dakit, 40 lagun dira, ez dira 2000. 40 lagunen azterketa mediko bat egitea, egin zezaketen lasai asko, eta dadanok bakean, eta dadanok lasai, ez. Hori ere ukatu egin zioten, da horrek sekulako azarrea eragin zuen, Eitzagako auzotarren artean, normala den moduan, eta, hori ere jakin gabe gelditu ginen, ia ondorio zuzenik egin zuen hango biztanleengan. Eitzako bizilagunek gogoratzen duten zelan eman zioten lehenengo egun edo aste edo hilabete horietan Eusko Jaurlaritzak lurren, hortuarien eta azterketa batzuk egin da eta porru baten azterketa, esaten zuten porru baten azterketa egin dute. Ez da, apur bat, tragedia komediara eraman da ia, baina benetan eragin ziren kalteak horko uretan eta lurretan eta bizidunengan, ez dakigu. Denbora bukatu zaigu, baina elkarrizketa amaitzearen hitz gutxitan zer eskatuko zeniokete justiziari prozesua luzatu baldin badere, zer eskatzen diozue? Justiziari eskatzen dioguna da ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzia, ekainaren batean amaitutzat ematea, eta ahozko epaiketa abiatzea. Hori da eskatzen duguna. Horren pendiente egongo gara, ea datozen hilabeteetan auzioaren inguruan berriak ditugun, Gaizka Zabarte, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zegoen. Mila esker zuri. Hurrengora arte. Gaurkoan, Nataliren Zu abestiarekin emango diogu amaiera saioari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi baldin baduzue. Gu bihar egongo gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.